Gure lanak azpiegitura asko eta berezietara eraman gaitu. Pirinioen barrenean lurpean dagoen laborategia bisitatu dugu. 800 metroko sakoneran unibertso urrunetik datozen neutrinoen arrastoari jarraitzen diote. Oinarrizko partikulak ikertzen dituzte Suediako Lund hirian ere. Europako espalazio zentroan protoiak abiadura ikaragarrian bidaltzen dituzte elementu astun baten nukleoaren kontra. Materiaren sekretuak aurkitu nahi dituzte talka horretan. Han izan ginen gu. -30 graduko temperaturan ere lan egin dugu. Aldaketa klimatikoaren arrastoa izotzetan nola ikertzen duten ikusteko. Eta badakizue zer den onena, oraindik badirela ezagutzen ez ditugun toki bereziak. Gaur horietako batzuetan izango gara. 3. mailako euspen biologikoko laborategi bat barrutik erakutsiko dizuegu. Han patogeno arriskutsuekin lan egingo dute laster. Hidrogenoa lehen gai duen laborategi bat ere bisitatuko dugu. Eta zero absolututik gertuko temperaturan lan egiten duen hozkailu bat zabalduko dugu. Txip kuantikoak probatzeko erabiltzen dute. Has gaitezen! Iker, gaixo zaintzen den, barrura ez da? Bai, guazen barrura. Zura zetik. Ale, ba. Hirugarren mailako euspen biologikoko laborategi batera sartzeko, ateak zabaldu eta sartu besterik ez da egin behar. Baina ateak bereziak dira. Istean, buelta osoan duten gonbazko juntura puztu egiten da, eta hermetikoki zigilatzen du sarbidea. Esklusa sistema honek, eraikin osoan presio negatiboa mantentzea ahalbidetzen du. Presio negatibo hori da, kanpoko airea barrurantz erakartzen duena. Eta hala, kutsatzaileak ez dira kanpora irteten. Horregatik, Neikerren azpiegitura berri hau presiozko bunker baten dela esan daiteke. Hemendik Iker? Bai, hortik. Hori dana dau, zuk esan duzu moduan, bunker bat bezala, sarratuta, eta hemendik ez da ezertxo ere urteten. Hori da ideia, ez da hemendik ez zerrezireten, ez da eta presio horrek egiten du barrurantzen garri. Bai, pasatzen dugunean ate bat, edo gune batetik bestera, azkenean 20 paskaleko diferentzia dago, beti negatiborantza. Eta horrek ziurtatzen du, hori, ez dugula hemen ingurumenera ezer botako, animalien edo gizakien kutsatzeko aukera hori hemen ekiditen dugu. Hori da, Iker, zerk ez du ies egin behar hemendik, ez da? Ze patogenokin egingo duzu lan hemen? Bueno, hemen, animalien tuberkulosia, hegazti gripea, prioiak, behieroen kontura, goratuko duzue, aspaldiko kontua dela, gero ere, sukarra, Coxiella burnetik bakterioak eragiten duena, eta horretanak oso kutsakorra dira, gaixotasun larriak sortzen dituzte, eta alderatzeko 4. mailako arriskuko patogenoekin, esango genuke, hauek individualki oso arriskutsua direla, komunitate mailan ez direla horren arriskutsuak, eta normalen badagoela tratamendu edo txerto eraginkor bat. 4. mailakoekin ez dago ezagunik behintzat. Eta esaten dira, ez dakit, ebola adibidez, solako beste maila, hori da topea. Iker, hasiko gara bisitaki datua, zugidari zaitugola? Bale, ederto. Guantik, hemendik? Bai, guazen.
laborategiko eremu bakoitzak presio jakin batean egin behar du lan. Zenbat eta segurtasun maila handiagoa, presio alde handiagoa behar du. Pasabideetan adibidez, kanpoaldean baino 40 paskal baxuagoa da presioa. Eta aurrerago erakutsiko dizuegun nekropsia gelan berriz 100 paskal baxuagoa. Argiek adierazten dute eremu batean presioa egokia den. Oraindik ez dira hemen lanean hasi. Laborategiak martxan daudenean ezinezkoa izango da jantzita gauden bezala barruan ibiltzea. Ikertzaileek babes arropa bereziak jantzi beharko dituzte. 2 eskularrupare ere bai, eta FFP3 musukoak eraman beti. Eta irteteko dutxa bat hartu beharko dute. Instalazioan badira zenbait toki laginak eta materiala modu seguruan sartu eta ateratzeko. Bueno, Iker, biate, metaliko, dizdiratxu, zer dira? Hau izango litzateke ate bikoitzeko autoklabe bat. Orduan hemen materialeak edo gauzak hartu ditzakegu, hemen ate hau zabalduko litzateke, hor jarriko genituzke, autoklabatu egingo lirateke. Alegia esterilizatu, autoklabeak egiten. Desinfektatu egiten da, hor, barruen presio eta temperatura altuekin lan egiten dugu honek. Eta orduan beste aldetik, gero zabaltzen dugu beste ate batetik, eta ja, hori desinfektatua dago. Kanpoko mundura, ez da? Eta hau txikiagoa da. Eta hau, bai, hau izango litzateke sas bat. Ona, sartuko, bai, esklusa bat da. Honek ere konetatzen du kanpoko aldearekin, baina hemen sartuko genituzke atera behar ditugun gauzak ezin direnak autoklabatu. Adibidez, guk sortutako hemen lagin ez kutsakorrak, edo kultibo mikrobiologiko bat, naiz eta 3. mailako arriskuko patogeno bat izan, hemen sartuko genuke edukiontzi berezi batzuetan, hainbat geruza dituztenak, eta orduan hor sartuta, desinfektatu egingo litzateke, hor izpi ultravioletak eta hidrogeno peroxidoa gainazal osoa desinfektatuko luke, eta bueno, izan ere, eraikin osoa desinfektatzen dugu ere bai peroxidoarekin. Kontxo, desinfekzio orokorra, ez? Ibiltzen da metik robo bat bezalakoa, eta botatzen du, nebulizatu egiten du... Laino moduko bat, ur oxigenatua, ez? Hori da, bai, baina potentea, esan dute, horrek akabatzen du dena. Eta guztia, gauden lekua hori bai? Bai, hombre, ezin ginateke guen egon hori tratamendua egiten denean, baina hori egiten da, nesean behin, eta zeo zer gertatu baldin bada, arriskuren bat egon baldin bada, derrame bat edo zipristin hortiz da badagoz. Ur oxigenatuzko lainoa botatzen zaio, ez da? Eta dena desinfektatua, eta orduan ja, hemendik ezin da, ez da, ez bezurtengo bizirik. Desinfekzioa, gakoa. Hori da. COVID-19 pandemian laborategi batean hasi zen. Ezin da baztertu. COVID-19 pandemia eragin zuen SARS-CoV-2 birusa ziurrenik animalietatik pasatzen pertsonetara. Osasunaren munduko erakundeak gai honi buruz argitaratu duen azken txostenean horrela jasotzen da. Evidentzia zientifikoak gehien bat jatorri zoonotikoa sostengatzen du. Omeren arabera, birusa zuzenean saguzarretatik edo bitarteko ostalari baten bidez iritsi zen pertsonetara. Wuhan hiriko merkatua hasierako transmisioan eta edapenean gune garrantzitsua izan zela uste dute adituek, baina ezin dute frogatu lehen transmisioa han gertatu zenik. Horregatik, jatorria zehatz-mehatz ezagutu bitartean, laborategi bateko ihesari lotutako hipotesia ere ez dute baztertzen. Badira, instalazio hauetatik kanpora atera beharreko 3 gauza. Erabilitako airea, hondakin solidoak eta urzikinak. Patogenoak ihes egiteko bidea izan daitezke, eta horregatik tratamendu berezia ematen zaie, arrisku guztia saiesteko. Laborategitik irteten den airea iragazki berezi batzuetatik pasatzen da. Eraginkortasun handiko gailuak dira. 0,1 mikrarainoko partikulak harrapatzen dituzte. Besteak beste, bakterioak, germenak, eta baita aerosoletan doazen birusak ere.
ezta? Bai, oso garrantzitsua. Hondakinen solidoak erraustegira doaz. Funtsezko azpiegitura bat da, 3. mailako euspen biologikoko laborategian. Hemen sortu ditugun hondakin solido danak, Denak. ona datoz. Erretzea, etortzen dira gurditxo batzuetan, kargatu egiten dira labean, eta honek erre egiten du, errautza egin arte, eta keak eta loako gauzak hortik urtetzen dira. Tximinia da hori ikusten dena, ezta? Horrek deko ez dakizen bat sensore eta parametro guztiak ondo daudela jakiteko, airea filtratuta urteten da. Hondakin urak berriz, eraikinaren beko aldean jasotzen dira, eta bertan duten araztegi batera bidaltzen dituzte. Garraio hodiak bi geruzakoak dira, eta sarean, tarteka, iesik den jakiteko lekuko batzuk jarri dituzte. Temperatura oso altuak erabilita akabatzen dituzte, uretan izan daitezken patogenoak, eta bigarren sistema bat ere badute, kimikoa. Lehenengoak huts egingo balu piztuko litzatekeena. Laborategiko sistema asko bikoitzak dira. Alegia, beti dago segurtasuna bermatzen duen B-plan bat. Adibidez, igerileku modukonek ur zikinari eutsiko lioke araztegian iesen bat gertatuko balitz. Eta arazketa prozesuen jarraipena eta kontrola etengabekoa da, arrisku biologikoa 0 izan dadin. Beste esklusa sistema bat igaro behar da nekropsia gelara iristeko. Bueno, hau da nekropsia gela. Badu morboa, ez da? Bai, izan daike, bai. Etzan leku hauek hemen erdian dituzuela, zer egingo duzu hemen? Nekropsia bat zer den, gogoratuko dugu, behar bada? Bai, nekropsia bat animaliak edo animali organoak, eunak, ona iristen dira, eta hemen miatu, aztertu, lesiorek ikusten dugun, edo... Lagina, karreto. Hori da, vigilantzia edo zaintza bat... Zaintza epidemiologikoa egiteko, eta programa ofizialak, kontrol programa ofizialak. Adibidez hori izan duguna, tuberkulosia, gero hegazti gripea ere bai. Zeintzuk dira ikerketa lerro nagusiak, hemen ikerketa asko egingo da, ez da? Helburua ikertzea da, ez da? Bai, egiten dugu lan, agente patogeno hauekin oso infekziosoak direnak, txertoak garatzeko, diagnostikoko teknika berriak garatzeko edo dagozenak hobetzeko, horrek animalien osasuna bermatzen du. Animaliak bakarrik ala gizakiak ere bai? Hemen nekropsia gelan eta hemen gizakirik ez dugu ekartzen. Hemen animaliak. Bakarrik animaliak, baina azkenean dana dago harremanduta. Badakizue kontzeptu hori One Health. Oso ezaguna. Osasun bakarra hori, azkenean. Horri, esan nahi du, bai animaliena, gizakina eta ingurumenaren osasuna dena batera doala. Eta batean onura egiten baduzu, besteentzako ere onura izango da. Eta hori da, gitzi hola bera. Animaliak zaindu, geure buruak zaintzeko, ez da? Jakina, baita ere, bai. Iker, azpiegitura bereziak ezagutu ditugu, baina hemen lan egingo duen jendeak ere, egon behar du, azpiegitura honen maila berean gutxienez, ez da? Arrisku guztiak saiesteko, jendea lanea sartzeko, eki behar du entrenamendu berezi bat, kapazitazioa, hor barruan dauzen protokoloak funtzionatzeko modua, laginak nondik hartu behar diren, nola eraman, nola funtzionamendu orokor hori oso zorrotzak izango dira. Hori da. Eta gainera kontraesana dirudien arren orain itxi egingo duzu, hau lanean hasteko, ez da? Hori da, bai. Gu, sarratzen danean hau, ezin da inor sartu, bakarrik bertan lan egiten dugunok, ikerketa lanak, mantenimendukoak, eta holako pertsonak esan duguna lehen, entrenatuak, kapazitate batzuk, eta protokolo guzti horiek jarraituz. Bueno, Iker, eskerrik asko, eta zorte hon hor barruan. Esker.
Gure telefono adimendunak eta ordenagailuak konputazio klasikoan oinarritzen dira. Informazioa prozesatzeko bitetan antolatzen dute, eta bere balioa 0 edo 1 izan daiteke. Konputazio kuantikoan ordea, oinarrizko unitatea kubita edo bit kuantikoa da. Teknologia honek gaur egungo ordenagailuentzat ezinezkoak diren kalkuluak egiteko ahalmena du, teorian behintzat. Eta orain teoriari etekina atera nahian dabiltza. Iraultza kuantikoaren lehen urratsak ematen ari dira. Ordenagailu horiek farmako berriak garatzen edo klima aldaketari aurre egiten lagunduko omen dute. Baina horretarako kalkulu ahalmen handiagoa lortu behar dute. Eta hori iritsiko da ordenagailuek kubit asko dituztenean, milaka kubit dituzten txip kuantikoak garatzen direnean. Oraindik baina, hortik urruti gaude. Donostian, BRTA Aliantzako ZIK nanogune zentroan, txip kuantikoak diseinatzeko eta testeatzeko dorre bat zabaldu berri dute. Hemen, Quantum Motion enpresarekin batera, konputazio kuantikoan mundu mailako laborategi aurreratuenetakoa izateko anbizioarekin ari bira lanean. Urte gutxi barru munduko arazo larrienei konponbidea ematen laguntzea da ikertzaile hauen helburua. Horretarako txip kuantiko oso aurreratuak behar dira eta urratsak ematen ari dira lortzeko. Hau ez da ohiko laborategi bat. Hemen, ordenagailu kuantikoek kalkuluak egiteko behar dituzten txipak diseinatu eta probatzen dituzte. Nosotros diseñamos chips para computación. Guk konputazio kuantikorako txipak diseinatzen ditugu, eta gero, batez ere, gure diseinuek nahi ditugun funtzioak betetzen dituztela probatu eta balioztatzen dugu. Proba horiek egiteko ekipamendu berezia behar dugu. Necesitamos un equipamiento singular. Makina honetan egiten dituzte probak. Lanpara itxurako gailu horren muturrean dago diseinatu duten txipa. Ez luke bistan egon behar, baina aztertzen ari dira. Funtzionatzeko zilindro itxurako diluzio hozkailu batean sartzen dute. Horren bidez, 0 absolututik gertuko tenperaturak lortzen dituzte. Es un frigorífico que nos permite enfriar Temperatura ultra baxuetaraino hozten duen hozkailu bat da. cercanas al cero absoluto. 0 absolututik oso gertu dauden temperaturak dira horiek. Celsius gradutan 0 azpitik 273 gradu inguruko temperaturak. Ezin dugu hortik beherako temperaturak lortu. 0 absolututik gertu gaude. Temperatura baxu horietan gure lanerako funtsezkoak diren efektu kuantikoak indar handiagoz agertzen dira. Temperatura inbeste jaisteko nitrogeno likidoa eta helioaren bi isotopo berezi erabiltzen dituzte. Nitrogeno likidoaren depositua astean behin betetzen dute. Beharrezkoa da sistemak funtziona dezan. Baina hotz ultrabaxua helioari esker lortzen dute. Laborategian entzuten den soinu erritmiko hau helioa ponpatzean ateratzen dena da. Txipak diseinatu eta probatzeko bi hozkailu dituzte. Uda aurretik 3. prest izango dute. Laborategian 6 hozkailu izateko espazioa dute. Hain zuzen ere, torre kuantikoak 5 solairu ditu, eta solairu bakoitzak gisa honetako azpiegitura bat hartzeko aukera du. Arrazoia argia da, urte gutxian haztea. Gure taldearen eta ikerketa zentroaren anbizioa da arlo honetan erreferentziazko zentro bihurtzea, alegia, siliziozko teknologian oinarritutako txip kuantikoen garapenean erakunde liderretako bat izatea. Basados en la tecnología del silicio. Txipak egiteko silizioa erabiltzen dute. Material horrekin lan egitea garrantzitsua da.
Izan ere, konputazio klasikoaren oinarrizko materiala da, eta arrakasta lortuzkero, gaur egungo txipen industria bera baliatu ahal izango da prozesagailu kuantikoak egiteko. Proiektu honek mundu osoko talentua erakarri du Donostiara. Italiako, Kanadako eta Portugalko ikertzaileak dabiltza hemen lanean. Baina bertako zientzialariek ere badute lekua. Nire lana da, bereziki, hemen diseinatzen diren txipak hartzen ditugunean, hainbat hilabete behar dira txip bakoitza testeatzeko, esperimentak egiteko, eta gero ateratzen ditugun datuekin, egiten ditugu hurrengo txipak diseinatu. Hobeto egiteko, handiagoak egiteko. Orain arte zik nanogunen 4 kubiteko txipekin lan egin dute, baina dagoeneko bit kuantiko gehiago dituen txip bat prest dute. Laborategian laster, 6 hozkailu izango dituzte martxan, eta milaka kubiteko txipa diseinatzeko bideari ekin diote dagoeneko. Hidrogenoa unibertsoan dagoen elementurik ugariena eta sinpleena da. Sinpletasun horrek oso erreaktibo bihurtzen du. Oxigenoarekin adibidez, berehala erreakzionatzen du, eta energia kantitate izugarria askatzen du. Gakoa hidrogenoa modu puruan lortzean datza. Uretik atera daiteke elektrolisiaren bidez ur molekulak bereizita, baina prozesuak oraindik erronka handiak ditu bideragarria izan dadin. Hasteko, nondik datorren ur molekula hori apurtzeko behar den energia. Orain arte hidrogenoa sortu da gehien bat gas naturaletikan. Eta gas naturaletikan sortzean hor detzera hidrogeno grisa, non hidrogenoazken batera sortzen den karbono dioksidoa. Dago ere bai, karbono dioksidoak kapturatzea. Orduan hor dakagu hidrogeno urdina. Eta azkeni dakagu hidrogeno berdea. Hidrogeno berde hau sortzen da energia berriztatzaileetikan, adibidez, eolikotikan edo eguzkitikan. Ideia edo helburua da jatorri berriztagarria duen energiarekin hidrogenoa ekoiztea. Eta hidrogeno hori baliatzea energia gorde, garraiatu edo eraldatzeko. Alegia, bektore moduan erabiltzea. Berriztagarriek duten arazo nagusienetako bat konponduko luke horrek. Hau da, biltegiratzearena, eta aldi berean deskarbonizazioari lagunduko lioke. Baina horrek zera eskatzen du. Elektrolisia edo elektrolizazio teknologiak eraginkorrak, merkeak, iraunkorrak eta industria mailan aplikagarriak izatea. Erronka horien guztien atzetik dabiltza Teknaliaren laborategi honetan. Hasteko, katalizatzaile berriak aurkitu nahi dituzte. Katalizatzaile batek prozesua eramateko energia hori murriztu egiten du. Eta adibidez,
elektrizitatea beharrezkoa da prozesua emateko, baina katalizatzaileak egiten duena da energia hori gutxitu, beraz elektrizitatea gutxitu egiten da. Kostu horrek murriztea helburua da eta ere degradazioa murriztea. Hala, orain arte erabiltzen ziren platinoa edo rutenioaren ordez, burdina, kobaltoa edo nikela probatzen ari dira, askoz ere eskuragarriago daudelako. Beste ikerketa lerro batzuk ere badituzte, adibidez, segurtasunarena. Hau, zuntz optikoan oinarritutako sentsore bat da. Hidrogeno kantitate oso txikiak detektatzeko gai da. Laborategiak berak ere segurtasun neurri zorrotzak bete behar ditu. Ikertzaile guztiek oinetako bereziak eraman behar dituzte, elektrizitate estatikoa saiesteko, baita bisitariek ere. Esan bezala, hidrogenoa oso suar bera da, eta txinparta txiki batek leherketa bat eragin dezake, kontzentrazioak gora egingo balu. Horregatik, sentsorez beteta daude instalazioak. Hidrogeno sentsoreak, oksigeno sentsoreak, edo hidrogenoaren sugarrak, argi infragorriekin detektatzen dituzten hauek. Izan ere, gar horiek ikusezinak dira. Eta materialekin ere ikertzen ari dira. Hidrogenoak degradatu egiten ditu, ukitzen dituen metalak, hauskor bihurtzen ditu. Etorkizunean erabiliko diren hodiak eta deposituak zer ez egin jakiteko entxegu bat da hau. Garapen guztiak industria aurreko eskalan probatzen dituzte elektrolizagailu mugikor honetan. Kanpoko patio batean daukate, gasek atmosferara zuzenean ihes egin dezaten. Teknologia hau menderatzea ezinbestekoa izango da etorkizunean. Gaur egun, 20% mix energetikoan elektrizitatetik dator, eta beste 80% dator erregai fosiletik. Hortikan pasatzeko, esango dugu, eszenario batera non elektrifikazioarekin iztea dakagu 50% batera. Eta zer egiten dugu beste 50%ekin? Hor ikusten dugu molekula berdeak edo berriztagaiak bai daukatela beraien importantzia, eukikutela beraien importantzia eta beharra askoa direla. Izan ere, hidrogenoa abia puntua izan daiteke erregai sintetikoak ekoizteko. Hala nola gasolina, metanola eta kerosenoa. Bide hori interesgarria izan daiteke elektrifikatzeko zailak diren sektoreentzat. Hidrogenoak abiada hartu dezan teknologia baino ez da behar. Energiaren etorkizunari lotutako azpiegitura berezirik bada, hori ITER da. Nazioarteko erreaktore termonuklear esperimentalaren egoitza Frantzia hegoaldean dago, eta bere helburua da fusio nuklearraren bidez energia lortzea. Ohiko zentral nuklearrak fisioan oinarritzen dira, eta ITERren berriz fusioa dute helburu. Nukleo atomiko arinak batu nahi dituzte energia kantitate izugarria askatzeko. Hau da, eguzkiaren barruan gertatzen dena lurrean errepikatu nahi dute. Baina ez da erraza izaten ari. 2010ean lanean hasi zirenetik 20.000 milioi euro baino gehiago gastatu dituzte. Eta oraindik ez dute funtzionatzen duen fusiozko erreaktore bat martxan jartzerik lortu. Hori bai, inoiz lortzen badute, saria izugarria izango da. Energia garbia eta mugagabea. 2050ean izango omen da. Ea Teknopolisen kamerak han ere esartzean lortzen dugun data hori baino lehen. Datorren astera arte, agur!